Ongi etorri EHUko ekonomia eta enpresa fakultatera. Gure fakultatea, Euskal Autonomia Erkidegoko hiru lurralde historikoetan dago. Honako gradu hauek ematen ditu. Enpresen administrazio eta zuzendaritza, ekonomia, nazioarteko aipamenarekin, marketing, negozioen kudeaketa, eta fiskalitatea eta administrazio publikoa. Eta gradu bikoitzak, enpresen administrazio eta zuzendaritza, eta zuzenbidea, enpresen administrazio eta zuzendaritza eta kudeaketaren eta informazio sistemen ingenieritza informatikoa, enpresen administrazio eta zuzendaritza eta ingenieritza mekanikoa, negozioen kudeaketa eta lan harremanak eta business and economics ingelesez. Gradu bakoitzak hautazko irakasgai batzuk ditu. Fakultatea aitzindaria da enpresen administrazio eta zuzendaritza dualean. Enpresetan praktikak egiteko eskaintza zabala du, eta Europan, Latinoamerikan, eta beste leku batzuetan mugitzeko aukera zabala baita Espainiako unibertsitateetan ere badu. Titulazio bikoitzak ere badaude Europako hainbat unibertsitaterekin, Berlin, Helsinki, Lyon, Regensburg. Ez da ahaztu behar, halaber, master ofizial ospetsuak, profesionalizatzaileak, doktorego programak eta unibertsitateko titulu propiak irakasten direla fakultatean. Espezialista eta master modalitateetan, eta horitarako batzuek 30 urtetik gorako esperientzia dutela. UPV EHUko ekonomia eta enpresa fakultateak, arlo ekonomikoan eta enpresarialean, profesionalak prestatzeko beharrari erantzuten dio. Lan merkatuak arlo horretan dituen beharrak asetuz, baina horrez gain, arlo horretan ezagutza, analisi eta ikerketa sortzen ditu. Errealitate ekonomikoa hobetu ulertzen eta ongizatea eta gizarte aurrerapena hobetzen lagunduz. Azken batean, fakultateak zareten bezala hartzen zaituzte, hau da, etengabeko, azkunde intelektualean zaudeten pertsonak, gizarteari zerbitzu emateko bokazioa duzuenak, eta mundu globalizatu batean, integratuak, eta ingurugunearekin konprometitutako giza azten jarraitzeko aukera eskaintzen dizue.